Eta horoskopoaren ordua heldu da goizean saiora. Egunon Mikel, zeinuri buruz hitz egingo diguzu gaur? Egunon bai, gaur Aquarius, Taurus eta Scorpius aztertuko ditugu. Eta zer diote astroek? Begira, Aquarius, lanez aldatzeko aukera izango duzu. Aprobetxatu aukera. Maitasunari dagokionez, ezinbestekoa da arazo hori konpontzea. Horretarako, zintzo jokatu beharko duzu. Erabili zure energia pasioa handitzeko. Tentsio arteriala zaintzea komeni zaizu. Taurus, lanari dagokionez gauzak lasaiago hartzea komeni zaizu. Zeure burua zaindu behar duzu. Maitasunean ez izan jeloskorra, ez daukazulako horretarako arrazoirik. Osasunez ondo ibiliko zara, baina ezinbestekoa da elikadura ona izatea. Jan, barazki eta fruta gehiago. Eta Scorpius, humilago izan behar duzu, lankidei entzun behar diezu, haiek lagunduko dizutelako. Maitasunean, zergatik ez duzu denbora gehiago ematen zure bikotekidearekin. Ez ibili hainbeste lagunekin. Egin kirola, estresa arintzeko. Horiek beraz, aste honetarako aholkuak. Eskerrik asko, Mikel. Bai, agur.